Esan, udaleko krisi mailak elur lanaren baliabide guztiak aktibatu dituela, Euskalmetek temperatura eta itsas mailan lurra iragarri ondoren. Badirudi egora bihar eguerditik aurrera emango dela. Gainera, azpimarratu, denboralea luzatu daitekela eta horrek egoera gehiago komplikatu dezakeela. Udalaren lehentasuna etxebizitzari gabeko pertsonak dira eta horrekin batera larrialdietako ibilgailuen zirkulazioa eta ospitaleetara iristea bermatzea. Errepide nagusiak irekita izaten saiatuko gara denbora guztian. Aurreikuspenak bete ala ez, baliabide guztiak aktibatuta ditugu denboralea donostiarren bizitzetan ahalik eta eragin gutxien izan dezan. Bestalde, ate irekietako zerbitzua gaur gauetik aktibatuko dugu eta dakizuen bezala etxebizitzarik ez duten pertsonei muturreko temperaturei aurre egiteko baldintzak betetzen dituen toki batean egoteko aukera emango zaie. Gainera, gizarte zerbitzuak eta babes kriziak koordinatuta daude etxez-etxeko zerbitzuak funtzionatu dezan denbora guztia. Esan gainera, 75 tona ditugula gordeta eta beste 50 bidean daudela eta jada zerbitzu askotan badezpadako banaketa egiten ari gerala. Horretaz gainere, eskuragarri ipintzen ari gera gatza, hainbat zentrutan, izan osasun zentruak, adituen zentruak, eta hauekin batera hiriko zonalde altuetan kontenedoreak jarri dira gatza zornitzeko. Zehazki, Igendo, Lardarrasu, Ulia eta Lauaizetan. Bestalde, bihar goizeko 6etan gatza botako dugu errepide kritikoetan eta lehenego ere bai, egoerak eskatzen badu. Horretaz gain, 9 ibilgailu ditugu prest, besteak beste lurrak entzeko eta gatza botatzeko, errepideetan egon daitekeen edozein komplikazioaren aurrean. Abisua bidali zaie, SMS zerbitzua erabiltzen duten 5.000 Donostiak ingururi, hiritarren telefonoa hartatzeko 010 zerbitzua zabalduko dugu ere bihartik aurrera, denboralearekin erlazionatutako edozein abisu egiteko eta horrela goizeko 9 atxaldeko 6etara izango da etenik gabe zerbitzua. Normalean eguerdian moztu egiten da, baina bihartik aurrera zerbitzua martxan egongo da. Eta oharrean zehaztasun gehiago dituzue, baina horiek dira lan ildo nagusiak datozen orduetarako. Eta bai adierazi krisi maila momentu ero aktibatuta jarraituko duela. Eta amaitzeko, hiritarrentzako gomendio nagusi batzuk, oinetako eta arropa egokia janztea eta ez atera kalera beharrik ez bada, batez ere adineko pertsonen kasuan, kontu zibili bereziki ez erortzeko, garraio publiko erabiltzeko alden heinean, teilatuak eta terrazak ondo dauden begiratzeko eta kontuz izateko estufekin. Bereziki aireazioari atentzioa jartzeko. Eta noski udaletik eta beste erakundetatik ematen diren gomendioak jarraitzeko.